Ze burrunda, ze giroa daukagun hemen. Biek jarraitzaile asko. Sakea Gorri. Mikel Urrutiko etxearen zat. Lehen biziko sakea. Hirurogeita bi urte. Bizkaitar batek. Azken finala jokatu zuenetik, lauterdian. Gero urte askoan 32 urtez, 57garrenetik 89 etzen txapelketari jokatu izan. Zergatik ez ote zen jokatzen? Garai hartan Euskal Pilotak gaur hemen 3.000 lagun bildu dira, baina orduan askoz ere pilotari profesional gehiago ziren, askoz gehiago. Askoz jaialdi gehiago izaten ziren eta askoz jende gehiago ibiltzen zen pilotalekuetan batez beste. Eta pilotariek nahi beste partidu izaten zituzten, izarrek nahi beste partidu izaten zituzten, eta horrelako partidetarako berriz pare bat astean edo jokatu gabe egon behar, Josean, eta pilotariek ere gogo handirik ez. Inongo minik izan ez eta partidak jokatu gabe usteko, enpresek ere txapelketaren beharrik ez, pilotalekuak betetzeko, eta 32 urte, lauterdiko txapelketari gabe. Bai, nik izautu pixka bat hori, gu garaietan, ni profesional eta pasatakio ziren binakako txapelketare. Eta binakako txapelketan gu garaien ikusi, enpresak askotan beretzat gordetzezula Julian Retegi. Julian Retegi binaka txapelketa askotan entzik jokatzen. Eta lauterriko kine berdin pasatzen duen. Eta bihar San Andres, eta nik ez izautu, baina nik izautu eta arratsalden da gauen jaialdik izaten, baina ego hartin, atxalden da gauen izaten dituen gari baten jaialdik. Eta urdun, frontoia betetzeituen txapelketako partidu gabe, eta hik esan dekena, txapelketako partidu batek eta zekatzo izarra hundinak txapelketa sartuta hotek, eta ez jokatzei binaka, eta enpresak urdun beharrik etzien, eta urdun txapelketa urte askotan nik uste horregatik behintzat ontzala jokatu gabe. Arratsaldeko, bai esan Elena. Ez, beste gabe, dirua irujorekin, 70.000 hasiera honetan. 6:19 minutu, hasi da lauterdiko finala. Moz txamarrean atera du, errestua oso ona, bolea ere luzea. Mikel, ireki apur bat, mozantxean, ezker hormarantz Juanek. Bolea, Iurria, Jaso Mikele, luze jarri du, sartu eginda Juan, ezpada, eta eman dio Galanta. Ongi Mikel, lemiziko tantoa, dotorea. Urrutiko etxea, ireki, ongi. Erki Juan, haze tantoa lemizikoa, Gogorra eta eta oso ondo jokatua. Alture ematen eta urrutik aireak entzen, aireko joku, Juan, Ormabikoa, kanpora joan zaio. Tanto bizia eta oso ono jokatu dute. 19 pilotaka da. Bukaera ez du baino nahi izan, baina tantoa erra izan da benetan. Eta une honetan Urruti, oiuak nagusi. Urrutiko etxearen zaleak. Kamiseta gorriekin.
Xake Biurria. Ongi erantzun dio Juanek, oso ongi. Bolea ere Biurria, jaso Juanek, luze. Beste bolea bat, bolea oso ona baitu. Urrutiko etxeak. Beste bat. Juanek apur bat ireki. Eta Mikeli txapapera joan zaio, bana. Bolea gona ditu penaldala luze ibili berdik. Motzantzen ibilidik eta guain pilatu intzaio pelotoiala, ez zuen galtzekoa. Eta nik uste Pablo bea, hoi bea esateiola, luze, bolea luze. Ez motzen. Aldala. Hemen iruti atzea botein ezko luze atea berde, kampu atea berde. Entxo, zue pixka bat atzeraka joan beharra izan du Mikelek, baina ez zuen galtzeko pilota inola ere. Orain arte, galdutako bana. Eta lehen biziko aldiz, sakea Irujorentzat. Izetako Joxeren mezua gauean bakarrik ez, orain ere herri txikie infernu ondi izatera pasatzeko arriskua. Zaratamo edo Ibero izango duen buruan Izetako Josek. Alere, herri txiki baterako ze irautza eta azken egunotakoa, ezperakoa, aurreko egunetakoa eta sortzen den giroa eta ilusioa eta... Bai, handi izaten dek. Ez dek erreza pelotagintzat atzereko aste hori eramatea, Prensa, irrati, telebistak, pelotazalek. Aztu nahi izatek eta beti gogorazten da ez dek pelotagintzat erreza izaten. Baina politio bai, batik bat inguruko jendentzat, herriko jendentzat, haze sakea eraman duna, harritzekoa, Benetan tanto zoragarria jokatu dute. 3 pilotakadak zein baino zein hobeak. Sakea latza. Esku esartzeko mukoa ez alamatezin. Sartu eta txapa gainean jarri. Alere gero errematerako pilota ona izan du Juanek eta ez du barkatu. Juanen sakea luzea indartsua gurutzatua eta horri ezin erantzun Mikelek. Nahiara Zurinagaren mezua, Igorretik, Sergio Tabernatik, Kaupo Urruti. Eta Josean, Mikel Urrutiko etxeak orain arte jendea erakartzeko garaian eta gabezia batzuk erakutsi izan ditik, esate baterako Bizkaian jokatu arren, Bilbon bertan jokatu arren, Irujoren aurka ligaskan jokatu zuen partidan ere jende gutxi izan zuan, baina orain honetan mugitu dik, Bai, nik uste pelotazalek sinistu induela, hemen izarra handia daukela txapeldu nagoen urtako, baina bizkeat, digetzek ez zergatik, baina kosta intzaio, bai. Bizkean jendeena iristea, zergatian etzekinik, baina garbizeo pelota handia da, eta final askotan izango dela guain dira. Hemen pixkaba galarazi ere egin dio Juanek Urrutiri, Ñakoa. Altxa Urruti. Dagarrek kamiseta gorri asko ikusten dek, frontoien. Buruz buruko txapeldunaren kolorea da hori gaur. Azkarra baino, pelotaka trakez dezente. Bolea, bai, jaso Juanek, Urrutiko etxearen gantxoa. Ireki Juanek, indarri gabe, moztu Mikelek, motzantxean, tanto gorra benetan, bolea ona, jaso Juanek, eta azkenean txapapera joan zaio Mikeli. 4-1 hor duzue Mikelen aita. Lehentxeago. Asarrean zen, geho. Erki asko hitz egin duena.
4-1, etenaldia eskatu du Pablo Berasaluzek. Eta guk aprobetxatu egingo dugu iragarkietarakoaz. Contención, todo el rato mirándole para anticipar para adelante. Lau eta bat aurretik da Juan Martínez de Irujo, 1-1. Aurreratu da Zaratamarra, ondoren 4 tanto Juanentzat. 58 pilotaka da orain arte. Unai de Miguelen mezua Austriatik, Irujo txapeldun. Eta Aitorrek Hernanikoak Tabernan ere finala segitzen, batzuk urruti beste Irujo, onenak irabaz dezala. Eta Ikerrek gure lankideak eman digun datua, 53 segundotan, 27 pilotaka da. Eta orain Mikelek ezker horma indar gehiagiz jodu eta kanpora joan zaio. Aire kentzeati baino, hor ezkerpa eta izartaundi eman ziok, eta kanpoa. Josean, 53 segundoan, 27 pilotaka da. Ba, ikaragarri izan dek, tantoi, azkarri bilie pelota, esan dit, pelota guztik bakik, honak izatea zaile, horren azkar jokatuta geho, gozakatua, eta pelotaka traketxan zate xente izan ditu, baina eta guztien meritu ikaragarri, horren azkar jokatzea eta beste pelotaka jokatzea. Pedro Marigoiko etxea gure lankideak 89ko finaletik atera ditu tanto batzuk eta gaur egungo partidekin konparatu eta pilotakaetan alde handia sumatzen da. Horretan jokatzeko modua oso bestelakoa delako, esate baterako orduan 89an Irujo Retegi Bigarnak eta Galartzak jokatu zuten final hartan, airez jotako pilotak 2. Oixan, zen olako aldaketa. Hemen berriz tanto batean, igual jotzen ditizte 14. Era bat alzeatuek. Era onta jokatzezuna garai hartan, el Pampi duen ladutxe. Ben era onta jokatzezuna. Bai buruz buru eta bai lautardine, bai. 6-1, txokoan ongi egindu jokaldia Juanek, urrutiko etxea, Sake gaiztoa izan da hori. 7-1. Sakez ere, abiadura, eta norantzak gaiztoa ematen, Juan. Asko sakatzen aidek, hasieratik, Eta hor, bat horrekin hausi, tanto, partiduek, tanto gogorrak izan dirake behalde eroitu. Pelota bat izan de tanto baten, beburu esaldudik, eta geho asko galera ziziok, urrutiko txeai, Nasarre hoen urruti. Hoi askotan ikusten dek gaurko honen, txoko ondan era basaldu, eta geho galdein inai, atea inai, eta aurkarik ezin aprobetxatu pelotoi, behar dan bezala. Eraman
Txokora nahi zuen Juanek, gantxoa ona. Eskura eman dio eta ederki gurutzatu du Mikelek. 2-7. Hemen txeuzue berriz ere. Hor Juanek txokoan jokatu nahi izan du, baina eskura eman dio pilota. Eta ez du barkatu. Eta orain sakea aprobetxatu behar. Pello Larralde, trinketista hundiaren mezua, aupa Juan. Elkarrekin ateratako argazki eta guzti bidalitako mezua gainera. Euntzen Irujoren afarira joateko prest, dio beste batek. Pablo Beresaluzeren esanak entzun. Eta konzentratuta Mikel Urrutikoetxea. Irujok lau egindako galdutako bakarrarekin. Urrutikoetxeak berriz egindako bakarra eta 3 galdutako. Jaso Juanek. Txokora Mikelek. Ez nahi beste pasatzen utzi dio eta Lutzegi. Beti gora xamar jo baitu. Eta horregatik gaurreko horman ere frontixen pixka bat gora egindu eta lauterditik pasatu zaio Juani. 3-7. Urrutikoetxea. Gauan bote. Gurutzatua. Eta Juanek eramaterik ez. Aurrekoei oso ongi erantzun die. Oraingo hau altxatzerik ez du izan ordea. Maiderren mezua. Auristik. Frontoian sekulako giroa egongo da, baina etxeko sofan sutondoaren aurrean alaxe dago. Aupa Irujo. Eta antzeko zerbait bidali digu. Aizarna Zabaldik ere. Beste lagun batek. Aizarna Zabaldik familia guztia baserriko sukalde gozoan suepelean partidua jarraitzen. Aupa Irujo. Ekaitzeren mezua. Atera du sakea. Gaiztoa. Eraman ordea Juanek. Mikel. Hori ere zaila zen, baina Jaso. Bolea Biurria. Juanek txokora. Mikelek ere bai. Irujo ormabikoa ezkerrez. Ederra. Oso ona. 8-4 eta zenolago tentsioa dagoen. Bai, jendea bizitzen, txalotzen eta berei animatzen. Ikaragarrizko giroa zen frontoien. Sekulagoa benetan. Aspaldi ondan izautuan zaigo bena. Giroiko bena frontoien. Bete eta in izan du egatzen ekurten daño final asko Irujok eta Aimarrek. Jokatu izkieta bakik hain segitzaileke urte askotan izanak, urtetan aurrea eta gazte hobezin bero gezdituk. Pilotari berriek, jende berriek hartzei eta gaztea eta... Eraman Mikele Garro arrosongi. Juanen bolea, luzea. Beste bat, motzagoa, baina biurriagoa. Eraman Mikelek. Beste bat, hau ederra benetan. Orain honetan ormabikoarekin egin dio mehatxu.
Bi bolea txokora jo ditu, lehenbizi luzeago, gero laburrago, eta hirugarren honetan Ormabiko joko ziola uste izan du, eta Juanek berriz ere bertara, eta ino, sutondoan ere ez zaudete gaizki, Inigo Susperregik arraratzen ere, sutondoan finala ikusten, aupa Irujo. Jon Elustondo gotzari aurre egiteko, aitasemeak taloa janez finala ikusten, aupa Urruti. Zeuek oraindik hobeto, taloa janez. Ardo botil bat aurren ez da txarra. Eta hemen saketi agintzen naidek, asko sakatzen Iruko mina hundi diken, eta ikustean aek Urrutiko txea beterrenoa ez dula eraman. Ez tala ezin dula eraman, beste sake bat. Hau ere oso gaiztoa, 10-4, baina gogoan izan behar dugu, elkarren aurka ligaskan jokatu zuten partidan ere alatxua zirela gauzak, eta Juanek alde garrantzitsua izan zuela, eta gero etenaldi luze horietan, behartutako etenaldi horietan oztu egin zela, eta horrelako kontua gaipatu zituen, behintzat Urrutiko etxeak irauli egin zuen partida, eta Juan mendean hartu. Julian Markanot, Irujo txapeldun. Erditxos, Teraman, ongi eraman du. Niakoa, Mikelek oso arro batere konfiantzari gabe. Jaso, beste Ormabiko bat, Dotorea. Orain arte askoz gehiago jokatzen ari da. Ez zinen zegilekera bat, Irujo. Lehen patxi hori ben mutilegat izan duen bezala. Leku bilatzen du lehen bailen. Eta Urruti horzebile, beleku ezin bilatu, ezin nagusitu. Eteraldia eskatu, tegorriek, iragarkietaragoaz. Amaika eta lau, Juan Martínez de Irujo lehen erdian askoz ere hobeto jokatzen, aldea benetan garrantzitsua da, baina partida 22 da, eta 95 pilotaka da besterik ez, eta horietako bat, hori, esan nahi nuen, bi tanto oso piloteatuak izan direla, lehenbizigoan 19, beste batean 27, eta ala eta guztiz ere, Josan, 11 eta lauan, 15 tanto jokatuta, 95 besterik ez. Saketi mini asko iten nahi delako, zuzenen zemati, sakezindako, zuzenen, iru, baino geho... Eta beste bat eramatekoa, lau, sakearen bitartez lau, eta orain laburregi. Asko dituk eta gero gaina sakerren baten bai, eta urduan horreatik tantok motzak. Dezente izan dituk. Gogorrak bai, bi, baina beste gehinak oso motzak. Udei Mururen mezua. Arratsaldeon Irlandatik, Jorketik, agur beroa, Tanimo Juan.
Mikel Beldarrainek, Zeberioko gazteen lokaletik, haupa Mikel txapeldun. Orentxe aprobetxatu behar du. Herri eta saio gogor xamarra egin dio Pablok Mikeli. Dejadarikin erantzun, zer da hori? Sufritu gehiago, esan dio. Sake gaiztoa, jaso Juanek. Gaiztoa zen oso. Moztu. Berriz ere bai, Juan. Ezker normatik atera du nolabait, Mikel. Ezker zeharra. Bildu irujo, geharki. Ezker normanantz. Indartsu. Bebetik, bildu. Txokora Mikelek. Ireki Juanek. Bolea Biurria Mikelek. Ireki Juanek apur bat. Ormabiko alege zarrean. Bildu Juanek. Mikel. Txokora. Janso Juanek. Deja da azkarra. Eraman Juanek. Zabalean eta tanto. Eta horrek asko balio zuen. Urrut egin du kinu, hotza, baina behatu. Oain gotatu bukadutagon tanto, ozea indik, kinu arizgarri. Kinu adierazgarri egin du eta horrekin pilotazaleak ere sutu ditu. Eta ni zalantza haundiekin geratu naiz. Juanek txokoan eraman duen ura, lehenbizikoan eramana izan da. Baliteke, baina errepikapen hoberen bat izango dugula iruditzen zait. Hau, tanto hau azkarra eta gaina ondo jokatu izan dek, Pelota doktore muitu eta atzenen bukare ala izan dek emozioa eta hemen ikusiko jo. Bai, nik uste baietz. Dudekoa, baina nik uste baietz. Oen dilurre ukutua ez zeola, zikoala pelotoi. Hau, gorra izan da, 23 pilotaka da. Berriz ikusiko dugu dudako hori. Hor. Ez takipanik hor behetik horra ez ote doan. Nik uste baietz. Baietz, alan matendik bai ondo ikusita. Nik uste baietz. Ez da erraza epaile entzat. Beste pilotariaren beraren gorputzak ere behar bada utziko etziolako. Baina, edozein gizaz, doktore, hor. Bai, nik uste behetik horra doala. Bai, hor garbien ikuste. Bai, garbien hortxe ikusi dugu. Atera du Mikelek. Sakea. Eraman Juanek, oso ongi gaur sake erantzuten. Bolea ona, jaso Juanek. Mikelen ezkerrairea gozatu gabea, eta Juanek are gutxiago gozatu du. Berak uste baino laburrago geratu zaio, ordurako oinak tinkatuta zituen, eta ezin kolpea behar bezala tira. Aurretik pasa zaio. Baita. Zazpi eta 11, 3 tanto orain segidan Mikelek hemen gozatu gabea izan da, gero, bai, oso berandu gurutzatu zaio. Oso berandu. Oso berandu. Sakeak 7, erreferak 11. Biurria, ezker normal irten zaio eta ongi erantzun dio Juanek. Hori ere Biurria, jaso Juanek, Mikel. Ormabikoa luze, bildu Juanek, gantxoa Mikelek. Motzan zezeugik. Eutxiano arroa. Bolea gozatu gabea. Beste Ormabiko bat, lege zarrean hori ere, ongi bildu du Juanek, doktore. Ez du gozatu, Urrutiko etxea, gantxona Juanek, eraman Mikele, Juanen aukera, bolea eta tanto. Hau ere gogorra, beste 16 pilotaka da, denera 129. Eta orain derrigorrez etorri beharko dute aulkira, baina ez zait iruditzen oso gogoz kontrako etenaldia izango dutenik hau. Azken tanto gogorren ondoren, hor asko ibili beharra izan du Juanek, baina sufritu eutxi. Azkenean gantxo hon bat jodu. Eta gero boleaz, jak ederki. 12 eta 7,
Juan aldageletara, Mikel Aulkira gu iragarkietara. Bilboko Bizkaia pilotalekutik gari gazaizkizue gaurko finala eskaintzen. Eta jaun Andreo kamera digital hau lortu nahi alduzue. Bidali pilota, 2-7-5-6 zenbakira. Bestela deitu 9-0-5, 4-5-5, 6-9-6-ra. Mezua gaur bidaltzen duzuen onartean, zozketa egingo dute. Irabazleen izenak euskalpilota.es webgunean argitaratuko dituzte astelen goizez. 12-7 aurretik Irujo. Atera du sakea. Eraman Mikele. Txokoan indartsu. Eta berak nahi bezain txokoan ere ez da izan. Baina bizi bai. Gero Mikelek ez da egiten. Hemen epailei zer esaten dien pilotak Irujo jote duen. Beida gehitu epaio. Hankapetik pasatzen utzi dio Jonek. Edo jauzi egin behar izan du pilota hankazpitik pasazekion. Eta orain ikusiko dugu. Bai, behain nahi bezalatzai olako atea baino etzatak iruditzen. Zer... Ez dut uste, pilotak jo duenik. 13-7. Atzo Realak lau eta huts galdu zuen Camp Nou. Gaur Eibarrek etxean huts eta 2 galdu du Real Madrilen aurka. Eta Atletik berriz huts eta 2 irabazten Raiori. 14-7. Hau eramatekoa ez altzen, Josan? Bai, kontu neukita sakera male ona ala, baino gaur Irujo asko sakatzen nahi dek, eta nik uste urrutire beste uretan bezin ondo ez dala izatzen da. Min ikaragarri jena izan saketik, Irujo. Tanto gorra izan ditu, baina atzenen zenbat izan dira, 4. Aurra hasieran hor 2, eta hoen beste 2, oso gorrak izan dira, 4, 5. 153 pilotaka da. 21-tik, ez da gehitxo. Zenbat sake izan dira zuzenean, Xavier? Sakez egindakotza zenbatzeko modukoak 3 eta beste 2 eramatekoak. Orotara sakearen ondorioz 5. Urrutiko etxea, Txokora. Beharra, pelota jadai. Altxajuanek, Mikelen aukera, gantxoa, ongi joan da Juan moztu, eta tanto. Ederki gurutzatu du. 15-7, askoz gehiago jokatzen ari da Juan.
askoz egokiago bere lekuan dago. Eta esperientziak ere horrelakoetan balio izaten du askotan. Esperientzi baita jokatik berdik, esperientzikin. Baina lekuz kanpo ikusten diat, Mikel. Bai. Oxan, Mikel lekuz kanpo ikusten diat. Hala maten dik gaur erreztasun dezente maten nahi dela. Baina batik bat gainea esaten nahi dezela, saketik ditutzi hori handie. Gero beha esaku erantzuten ez teka ondo hain. Etzio galturek ematen pelotai, motzen jokatzen nahi dek askotan. Eta hor hemen Lautarri aldala luze ibili behar dik. Eta horreztek asmoatzen leku ezin bilatu zebilek Lautarrik. Zaten lehen izan duna benutilen gatik. Leku bilatzea eta leku bilatzea horrek eskatzeik agintzea. Aurkari terrenoa matea eta ez zinen zebilek erabat. Antxo horretara ere erraz iritsi da Juan eta gero pilotak doktore. Bea oso aurren zeoan, horre oso aurren zeoan da ez gurutzatu, aukera zin ondo gurutzatu ziotantu eiteko baino zin gurutzatu, eta gero salduta gaituek. Eta horri Juanek nahikoa izan di gurutzatzea ezkerpa eten da pasatzea, zehatzeko tanto eiteko. Aurten Juan ez da ongi bili txapelketan, ez du txapelketa ona jokatu, baina Aimarrekin eta Irujorekin eta Izarra handi hauekin hori gertatzen da. Gaizki daudenean eraisten espaldi maituzu, gero inorro hartzerako pizten dira, joko hartzen dute eta... Baina horrek emeritu handiek, jokuz ondo ez ibili eta finalea iztea, Hor, bakik horrez esan nahi duen, handie dala, zaldi handie dala. Iaz ere Ligaskako lehenbiziko partida galdu egin zuen, Xalaren kontra. Ala eta guztiz final aurrekoetan sartu zen, finalean ere bai, eta gero finala irabazi egin zion Aimarri. Haundio goixei, ondo ez ibiligatik irabazitei, askotan. Ondo, beho kuputu honenen ez ibiligatik irabazi. Baina, Urrutiko Etxearen aurka gauzak oso ongi bideratu ondoren, garaipenagi egin zion, eta oraindik hemen ez da ezer erabaki. Irujoren sakea. Ongi irten zaio, Jaso Mikelek. Txokora, ez zain txokora ere. Ordeka tonto baina oso. Irujoren hobea, beste aukera bat orain, Ormabikoa ikusi egin du Mikelek. Baina ez zinaltxa, kontuz. Ez, telebistago kamara ikulpe egota. Oso itxusia izan da hori. Horre, ondarrez aukek. Zer egin behar da hori berriz jokarazia da. Ez, nik ustez, zoi pelotako zean, bakik, kamarak eta hortzere, partu asizkotik. Eta ezker hormanko iragarkiak ere bai. Eta errebotea ere bai. Eta errebotea ere bai, eta artekariak ere bai, eta atxeden seteko aulkiak ere bai, eta denak. Lanak eta bai. Eta epailea jo balu. Amasei eta zazpi. Gantxo azkarra eta ona, Jaso Mikelek. Bolea Juanek indartsua eta ona, ezin Mikelek. Amazazpi eta zazpi. Gainera, hori gertatu den lehenbiziko aldia balitz. Zenbat aldiz gertatu da hori? Askotan, ere zabale. Ormabikoa efektu handiarekin jo, biltzen hasi eta kamera jo. Zenbat aldiz gertatu da hori? Aukera garbioke, bai. Gero txapaina jungo baino, ia tantoa galduta. Zaukean normale bentsat, euneko laroiti hori alere beste kontua du. Laroita marti gora, bai. Baina alatan guztize, bai. Hau da, errepikaturik, orain urrengo tanto hori. Eta hor, epaia ozta libratu du, eta gero kamera bera ez du jo, kameraren babesa baizik. Gure kamerariak babesteko hor aurrean jartzen den esimodukoa. Irujoren sakea. Eraman Mikelek.
Bolea gaizki jotakoa, Urrutiko Etxearen aukera. Gainera etorri zaio. Ezkerrez txokolan luze eta etzen alere tanto izatekoa. Baina Juanek ez du jaso. 8-17 eta orain bai erreakzio handi bat behar duela eta tantoia da luzea Urrutiko Etxeak. Etzen tanto izatekoa noski. 9 tantoren aldea. Hor duzue Urrutiko Etxea, baina aita. Eta ondokoa ama izatea oso liteke nahi duitzen zen, ez dakit bat ere baina. Goiak ere mukuru beteak. Hau da edertasun hau, armailak horrela ikustea. Pablo bi edalontzirekin joan da Mikelen gara, batean ura izango zuen eta bestean bizigarriren bat. Denen beharra hemendik aurrera. Urrutiko Etxea. Motzean. Ongi eutxi dio. Orain aurrera egin da, gantxoa. Ezker Ormaraz, Mikele, beste gantxoa, Juanek oso ona. Eraman Mikele, garro. Juanen bolea oso ona. Aurreko pilotaka da izan du oso ona. Bai, aukerak izan dik, gurutzatzeko pelotaka da izan dik, eta ez dik asmoatu behak, eta saketi hasita, sakeare kaskarra erdia. Eta Joan ondo mugitzen da indarren zebeki pelota. Saketi hasita, saketi hasita mina hundi iten nahiek. 18-8, azken etenaldia egingo dugu iragarkientzat. Juan aldageletara doa eta Urrutiko Etxea Pablo Berasaluzeren gana. Orain txerte. Sakeak 18, errestoak 8, alde handia, baina hau ez da oraindik amaitu.
Juanen sakea. Txapara joan zaio bolea. Horta sekundek moz-mozen txikitzea. Ematera joan da hor. Eta bihurritu eta tantoa bukatzera. Baina txapara alde egin dio. Musika erra Mikelentzat. Txona Mikelek, eraman Juanek. Ez du behar bezala bildu, Juanen aukera moztu. Jaso eta txokora Mikelek, txokoan berriz ere Juanek. Altxa Mikelek, arro ongi. Tanto gorra. Zenba pilotaka da, denbora gutxian, denbizikoan jaso du Juanek. Moztu Mikelek. Bolea gozatu gabea. Iberoarren aukera, txokora engainatu egin du, baina demora eman dio Mikeli. Txokora berriz ere Juanek, tanto gorra dau, ezkerze arrona. Jaso Juanek, Mikel bukatu beharra dauka, txokora bertara joan da Juan, baina ezin altxa. Bekain izan etatu hau, 23 pilotaka da, jada 200 pasatu dira. 203 eta biak oso nekatuta. Auskoa bete egin da hor Mikel, baina baita Juan ere. Oso tanto gorra. Eta Juan pilotari zaildua da. Sufritzen dakiena, baina urrutiko etxeak ere erakutsi du. Azken 2 urte hauetan auspoz iraupenez ez dela lehengoa. Haure asko zaindu eta gogortu da. Arnasa luzeko mutila da orain. Mikel. Eraman Juanek. Oso berandu gurutzatu da Iberoarra. Zabalean, jaso Mikelek, txokora Juanek ederra. Eta orain Mikel protestan, eta arrazoi du, oso berandu gurutzatu da Juan. Baina gaur egun askotan ikusten ditugu horrelakoak. Eta gaur bertan bestaldera ere ikusi dugu. Emeretzi eta 10. Irujoren ama duzue horresate baterako. Eta pilotariek sufritzen dite, Josean, baina senitartekoek, gurasoek, nebarrebek horiek bai sufritzen dutela. Etxekok, ingurukok. Batzuk gobeto xoa amaten jakitei, beste asko antzematzen zaiet.
Juanek. Iritsi egin da Mikel. Juan. Altxa, arro erki. Zaratamarra. Ordu aukera, ireki baina ez behar beste. Boztu Juanek eta ezin Altxa Urrutiko Etxeak. 30. Bi tantura du Juan Martínez de Irujok, lauterdiko laugarren txapela, eta hau lortuko balu, historiara aspalditik pasatuta dago, baina pentsa, gutxien gustatzen zaion espezialitatean laugarren txapela izango luke. Buruz buru, bost ditu, Binaka beste bost. Binaka inorrez dago, berak baino txapel gehiago irabazitakorik. Berak adina irabazitakoak bai bi. Antxon Maiz eta Julian Retegi. Berak baino txapel gehiago dituenik inorrez dago Binaka. Buruz buru kantxa osoan ere, Retegi osaba hilobak eta Julian Azkarate dira. Retegi baino txapel gehiago dituzten bakarrak. Eta lauterdian ere, Julian Retegi eta Aimar Olaizola bakarrik. Haze garaipen zerrenda. Oxan, haze historiala. Geo lautarri gaina aurren eukita, Aimar eukiula konture eukita gaina. Odaukela, oaindik. Gainera etorri zaio Juani, baina nolabait jaso. Hogei eta 10. Juan itzuli da kantxara. Bat eta hutsa aurretik izan da Urrutiko Etxea, baina orduan bakarrik. Europana. 7 eta 1 aurre hartu dio Juanek, 11 eta 4. 7 eta 11 urbildu zaio pixka bat, baina berriz ere alde egin dio 17 eta 7 eta orain alde horri eusten ari da. Txapara joan zaio. Amaika eta 20. Eta hemendik aurrera, hile edo bizi jokatuko du seguru asko Mikel Urrutiko Etxeak. Bai, aukera sortze baitu. Lehen bizikoan arriskatuko duela iruditzen zait. Sakature ez da gehiagi asmatzen nahi. Eta aukerak bile jundaren ez di besteun batzutan bezala gurutzatu ezkarrak egin ez di markatu. Eta dudik etxe, aukera bali mau hortan saiatuko ala, baino orain arte, baino gehi asmatu beharko dik. Suston bat eman nahi bali madio, Irujoi. Sake ona. Eta ez zinaltxa Juanek, oso ona izan da. Ikusi dugu horre. Benetan pozoitsua izan da sake hori. Hori hobea eramateko. Arazorik gabe erantzun dio. Indartsu baina Juanei eskura etorri zaio, enmatera joan da eta oso ezkilo du. 13 eta 20.
Hemen txeduzu, oso indartsu jo du Mikelek alere eskure, etorri zaio Juani. Eta hor, ikusi dugu slow motionen bitartez. Azmuturrekin jo duela Juanek. Urrutiko etxearen sakea. Gaiztoa, eraman Juanek bikain. Bolea erabat gozatu gabea, baina luze. Aurreratu egin da Mikel, gantxo ona. Jaso Juanek, bolea ona. Eraman Juanek hori ere, Ormabikoa harrapatu zabalean. Eraman Mikelek, azze defensa erakusten ari den Juan. Urrutiko etxea, ireki. Ezker Orbarantz Juanek, txokora Mikelek. Eta hori jasotzerik ez, aurretik ikaragarriak eraman ditu. Haundi izan dek, tanto hau. Ikaragarriak eraman ditu Juanek. Irufok eraman duen pelota ikusgarri, 14-20. Egu izate ziok etortzeko eta ezetz, Irufok ezetz. Ondo dagoela. Bai. Hemen ikusiko dugu tantoaren bukaera, baina aurretik Juanek eraman dituenak. Benetan ikaragarri izan Ez sinestekoak izan dira. eraman duna behintzat. Bai. Nik ez dut pentsatu saiatzeko modukoa zenik ere. Bai, bolea hue. Zabalen eskargan txoguna izan dek, nola jamandak bolea... Gainera min hartzeko arriskua izaten baita horietan. Bai, txogoti txokoa. Hau izan dek. Hemen eskargan txoguna. Oi, amanda bain boleaz, txokoti txokoa oso ona bolea. Begira nondik etorri den Juan, Ze pelota. Ikaragarria benetan. Eta Ormabiko horretara ere iritsi. Eta gero erasora pasatzen saiatu da. Baina tantoa gorri. 14-20, hau ez da bukatu. Amaboskarrena. Eta orain aukira etorri ezin. Sake araman beharrekoa. Oitako hauen. Hala eta guztiz nik uste Patxi Eugi garrazoi zuela aurreko horretan. Bai. Taktikoki egokia zela, une egokia zela, etenaldi bat egiteko. Bai. Behantzat, aurkarintzate gorra izango gehiago, behantzat oso gorra izan baita. Hor markagailu noa indi baitauke. Eta gainera, alde handi baitauke. Gainera, Irufok aprobetxatu behar duena ez du orain fisikoaren kontua. Bitantura zeuga garaipena eta... Beak tanto guztik aldala fresko jokatu. Baitauke, hor margena bat zeoketa. Barruan. Eta orain ere etenaldirik ezin eskatu. Eta Patxi Eugik etortzeko esan dio. Eskuan hartu du edalontzia eta atorrona esan dio. Eta hor ikusi duzu ekenua. Patxi Eugi bera urduriago da, Joan baino. Lasai honai, beak esatezio pelotarik. Joanek esan dio, hau lasai, Patxi. Etzatak gustatu hoi, Irufok ez daukela beharri irutzatak. Markagailun, holako aldea eman da. Samar jokatu du Mikele. Txokora. Hor ere oso berandu gurutzatu da, Jaso Juanek. Urrutiko etxea. Txokora. Unpalaster, Dotore. Mikel, Ormabikoa. Harrapatu Juanek, moztu baina eskura etorri zaio Mikeli. 17. Eta orain alperrik esango du. Ikaragarri sufritzen eta Juan bera ere estu eta larri. 7 tanto segidan egin baitizkio 20 eta 10 aurretik eta sakearen jabe izan da Juan. Eta orain 7 tanto segidan. Ama 7 eta 20. Eta Mikel Urrutiko etxeak
kantxan jarraitzen du. Pablo hurbildu zaio. Atorrona esan dio. Ez etxitzea asko balio du. Eta alde handi dago hain baina sakea hor zeukek. Irukore hor lehen esan duna, etzula arrazoi irutzizatak, botideok esan dako inbertzula, alde handi zeukelako. Tanto oso horra izan den batik behantzat, asko ibili behar izan dulako. Eta bazeukean denboa, bazeukean hain gaina deskantzuke atxenak gutxi eskaduta. Eta nik uste tanto guztik aldala fresko jokatu bat zitula. Hor behak indula hankasartzea. Artean ere 14 zituen, eta hoi eta 14 alde handia zen, baina gehiago hurbiltzerako hartu behar izaten dira erabaki horiek. Bisake galduzki segidan, bat eraman beharrekoa eta beste aurrak undalako. Luis Mari Alberdik. Luis Mari Alberdi adiskidea bidali dugu mezua Zumaiatik. Munduko txapeldun izan afizionatuetan. Bueltarik ez dago, elementu finko bat jotzen baldin badu. Elementu finko alda kamera. Elementu finko alda atxeden seteko aulki bat. Atxeden seteko aulki batek traba egiten baldin badio pilotari bati, ez da sekula bueltarik ematen. Galdetu bestela. Pampi Ladutxi, arkalanta hartu zuen orain dela gutxi. Juanek erra zarrapatu du pilota hori, baina gero txapapera joan zaio. Eta gaur Mikel Urrutikoetxeak partida irauli eta lauterdiko txapena irabazten baldin badu, eroriko da Bizkaia pilotalekua. Zeinek esan behar zuen? Hoi dena neken lana dituke, irukonak, Oain ondo irutsi eta bera, hoi izate duna, mano, hor hankakia, Hankak dardarka. Dardarka. Eta hor ondo irutsi baita, pelota normalen erreza zabaizun, minitekoa. Eta oain haidek errezago galtzen horreat izen eken lanagatik, behai ez irutugatik. Begira, hemen erraz iritsi da, baina gero txapapera, joan zaio. Eta eskuari begiratu dio, baina Urrutikoetxeak eraman Irujo gantxoa beste gantxo bat ikaragarria gainera eskura etorri ere egin zaio, baina hor Irujo bere burua animatu nahirik eta ez du lago gurutzatu, eskarpa eta ez du lago sartu. 19 eta 20 eta orain irriñoa Javier Urrutikoetxearen Espainetan. Berdinketa bakarra izan da. Gero 10 tanturen aldea ere izan du Juanek. Baina berriz ere partida berdintzeko aukera du Urrutikoetxeak. Mikelen sakea. Ongi erantzun dio. Bolea ona. Juane garrapatu eta ongi altxa. Atzeraka etorri eta bildu. Urrutikoetxea bolearen bila. Txokora Juanek, ireki Urrutikoetxeak. Ezker orbarantz bildu. Zenbat balio duen honek. Urruti, goitik berako bolea ona. Eta txapara. Ados Jaun Andreok, ados. Zer da hau Jaun Andreok. 10 tanturen aldea izan da partida honetan izan dugun handiena. Ez behin bakarrik birritan ere bai behintzat. 17 eta 7. 18 eta 8. Eta 20 eta 10. 3 aldiz.
Baina 10 tanto hilaran egin ditu. 17 eta 7 edo esan dugu oraintxe behar du erreakzioa. Gerosiago etorri da, baina etorri da. Hor dituzu Irujoren ama, emaztea, alaba. Hogeina eta sakea Urrutiko etxeak. Gauzak benetan zail jarri zaizki orain Juani. Askoz ere bolada hobean sartua baita Mikel eta sakea berea baitu. Bado Urruti. Sake luzea. Eraman Juane. Gantxoa. Ez du behar bezala bildu. Ez dira, esmogatu gurutzatzen. Urruti, Ormabikoa, Juane garrapatu, baina ez gantxoa. 21 eta 20. Aukera izan du gaur Juanek, Gurutzatzeko aukera latza izan du, ez du aprobetxatu, eta garaipenak ies egin beharrote dio ba. 20 eta 10ean Juanen aldeko mezua bidaltzea erresa zen, 20 zijoa zela bidali du. Juanito Gidia Zabaldik, animo Juan, aupa Irujo txapeldun. Baina oso zail jarri zaizki orain gauzak. Zer den pilota. Zenbat aldiz esan izan diguten. Pilota diribila dela. Eta zenbat zehatzean ikusten dek, Bate jokatzei B maila ematen dute honen, bestea nola azitzean, Bat 120 jaisten baldima da, besteak gutxienez proportzio berean egiten duela gora. Guai emateik ez dagoela koloreik, gorri, amarreti hogei agundaren. Baina argi, hau ez da amaitu, Ez. Hau ez da amaitu. Urrutiko etxearen sakea. Azkena. Hainbat eta hainbat zaleztutik. Badoa Mikel. Eraman Juane, Mikelen aukera. Ormabikoa eta tanto. Tanto segidan egin eta lauterdiko txapela ere irabazi egin du Mikel Urrutiko etxeak. Ikaragarria harrigarria. Benetan harrigarria eta Juan Martínez de Irujok barkamena eskatu dio Patxi Eugiri. Eugiren gana zijoala, bi eskuak bat egin eta barkamena eskatu dio Agoiztarrari. Nik uste gaina esan dio partidun zean arrazoizula. Oso nekatuta bukatuik. Ustuta. Behar etzitzaion irutuko, baina... Artean ere alde handia baitzen eta... Nehetzat bai, hankaz eta atzenen ikusiek nekatuta bukatula. Defensan ibili, hankaz benetan, Eta geho dena ondo atea zaio Urruti eta hola goxea gauze. Pasatzen pelotan, harrigarri, etzine gaur repartidu ikusi eta aurreko zean, hogei arte askoz gaio izan dek, eta geho behera indunen beste dena ondo atea zaiok eta ondo jogatuik eta horti etorri buelta. Eta benetan harrigarri. Lauterdiko 3 txapelekin jarraitu beharko du. Eta
Lehen eola pelota zaleketa esaten duen, lehen latzak ikusita gogaitxik eta gaurkoare handi izan. Bai, horixe. Eta Juan Martínez de Irujok lehen ere izan ditu final mingarriak, Aimarren kontra 15 eta 9 joan kantxa osoan eta galdu zuenekoa, eta baina iruditzen zait denetan mingarrienak gaurko hau izango duela. Eta txapelduna hortxe da Elenarekin, aurrera Elena. Mikel, zoriona. Eskerrik asko. Kanpotik ikusita ez sinistekoa. Nik ez dakit oraindik sinisten duzun egindako balentria, Mikel. Bueno, esaten da, 22 arte ez direla partidak amaitzen da. Eta finala zan, azkenengo tanture arte dana eman behar zan, Pablo gaina kantxan da mantendu nau, da igual momentu baten eskerrakin kosta egiten zitzaidan kentzea, hortik partidu batetik apro bat urten inaiz, baina, bueno, zorionez gero berriro esartu inaiz, da gustero aurkitu naiz bigarren parte. 12 tanto jarraian lortu dituzu, zuretzat non egon da iraultza honen ardatza, Mikel? Ba, gehiago arriesgatzea igual, ez? Hasieran pizkat eskerrakin kosta egiten zitzaidan gantxo eta eskutatzea edo kruzatzea behintzat berari min egiteko, da restoan ere txak gaizki bilina, ez nion pelotak heltzen, da zorionez ba bigarren partean gehiago asmatu dut, anguluak eta hobeto bilatu ditut, da hormin gehiago indio. Ez duzu fedea galdu, Tira, ematen zuen ez zinela partiduan sartuko, berak, bueno, 22ko bide hori erabat zabalik edo eginda edo eginda zeukala, eta tira, ez duzu fedea zure buruarekin galdu. Ez da galdu, ez olako aukerak ezaki noiz da noiz gertatzen dira, da azkenengo tantora arte hortxe mantendu behar nintzen, da bueno, zorionez, 22 iristea lortu dut, baina, bueno, edozein gauza gerta ziteken, ez? Xabierrek esaten zuen, irauli egiten badu markagailua eta azkenean berak irabazten badu Bizkaia pilotalekua erori egingo da, eta ia erori egin da, Mikel. Bai, bueno, izan dituan animoak egia esan eskertzekoa dira, pilotari denek gustora jolasten dugu olango giroakin, da nik uste dut momentu askotan animatu egin nautela, partiduan hor mantendu naiz, eta euri ere eskerrak emon behar, ez? Urte berean, bakarkako bitxapelak buruz-burukoa eta lautardikoa. Datu bat emango dizut, 2004 ezkeroztik, ez da izan urterik Aimarrek edo Irujok titulu bat behintzat lortu ez dutenik. Aurten gertatu da hori. Beraz, alda belaunaldi erreleboa, Mikel. Bueno, ez da hori esatea, ez da azkenean Aimarre Irujo oso pilotari handia dira, Kriston Arango palmareza, da egia zan uste dut oraindik urte askotarako dauzkagula, eta hor maila gorenean eure irabazteko asko jolastu behar da. Buruz-buruko txapela eta lautardikoa, Mikel, urte berean. Bueno, gauza polita da, ez, egia zan. Beti almesten duzun gauza bat, oso zaila da lortzia, eta, bueno, zorionez lortu dugu, egia zan oso gustora, eta nik uste dut Bizkaiko afizio eta jarraitzen didaten jentearen ere gauza polita dela bitxapel irabaztea urte baten. Eskaintza berezirik? Ez, azkenean animatzen nauten jende guztiari, eurek asko animatzen naute, eta egia zan Pablo eta Josetxun laguntza ere eskertzekoa da, nik jolastu dut, baina Pablok ematen dira lasaitasuna botillero moduan ere nik asko eskertzen dut, da nik hor jolasten dut, baina bere lana ere bada, ez. Buruz-buruko txapela irabazitzen nuenean, Mikel, ospakizunik ez, afaldu eta bere alagoera, nik ez dakit ez zote duen merezi bitxapel hain demora gutxian lortuta, hola, festa ondixo marra egitea edo? Bueno, eukingo dugu ospatzeko momentuak, ez? Orain momentu entaz disfrutatu, horra atera txapela hartzea eta gero pentsako dugu. Tira, segi podiumera txapela jantzera. Vale. Eskerrik asko eta zoriona bihotzez, Mikel. Eskerrik asko. Mikel Urrutiko etxea, 2015 hau, ez zaio bere alakoan ahaztuko. Buruz-burukoa irabazi zuen lehen da bizi, eta lauterdikoa ondoren. Urte berean biak irabazitakoak oso gutxi dira. Oso gutxi ere. 12 tanto segidan, zeinek esan behar zuen alakorik, eta Irujo alde handiarekin aurretik zijoala bidali du Iñaki Lertxondik Oriotik mezua, betikoek irabaztea ez dakit, zenbaterainoko onura edo kaltea den pelotarentzat. Belaunaldi aldaketa beharrezkoa izaten da. Ara. Etorriko, bai, etorriko juk. Etortzen ari juk.
Etorri dituk. Alde batetik, aurtengoari Jokin Altunak eman dion jantzia. Beste alde batetik, zenbat urtean esan duelenak ez dela alakori gertatu. 2004 urteaz geroztik. 2004 urtetik, 11 urtean lehendabiziko aldiz geratu dira Irujo edo Aimar. Biak aldi berean alegia txapelik jantzi gabe. 2004 urtetik, alegia Irujo txapelketak jokatzen hasi zen urtetik. Batak edo besteak, 3 txapel ofizialetakoren bat lortu du. Aurten ez da alakorik. Bengoetxea eta Untoria binaka txapeldun. Eta Mikel Urrutiko etxea buruz buru eta lauterdian. Hortxe dituzu edi pilotariak. Bata pozez txoratzen, bestea berriz. Barruak amorrazioa erretzen diola egongo da. Eta Bizkaiko aldun nagusiak ezarri dio txapela Mikel Urrutiko etxeari. Urte asko txapeli gabe bizkaitarrak eta ara orain. Urte berean buruz buruko biak. Kantxa osokoa eta lauterdikoa. Bueno, Mikel Urrutiko etxea ari da orain lauterdiko txapelduna ari da hitz egiten, baina, bueno, lehentxeago zuentzat, guztiontzat hitz egin du, eta Amaia Ereñagaren mezua ere bai, zer pasazaio Irujori, bihotzekoa emateko moduko finala, Urruti arnas luzeko pilotaria, bai horixe. Lehen ere aipatu dugu. Asko zaildu dela. Auspoz ere, azkenengo 2 urte hauetan. Eta bai horixe, eragutsi du aurtengo txapelketan ere. Irujoren aurkako 2 partidetan, 2etan izan ditu gauzak oso zail, oso maldangora. Eta 2 kasuetan ere partida iraultzea lortu egin zuen, eta gaurkoa oraindik handiagoa izan da, 12 tanto seidan egin dituelako, eta gainera finalean izan delako. Txapela irabazteko balio izan diolako. Bueno, Irujok esaten dituenak entzuteko modurik ez daukagu, baina zaudete lasai, orain aldageletara doala harrapatuko dugu eta harrapatuko aldugu. Urrutiko etxea 5 hilabeteren buruan berriz ere txapela buruan duela ikaragarria benetan mutikonek lortutakoa. Haundia. Eta hemendik aurrera Mikel Urrutiko etxea haundienen parera iritsi dela esatea mutila gutxi estea dela iruditzen zait. Hemendik aurrera Mikelen parera iristen direnak haundienen parera iritsiak izango dira. Berriz ere aireratu dute Zaratamoko pilotaria.